Atxaldeon, ongi etorri. Bueno, berriro hemen gaude, oporrak pasadia eta bueltatu berria, kurtso hasieran gaude. Dakizuten moduan, bueno, printzipioz ez genekin hemen jarraituko ote genuen edo, azkenean hemen geratu geaz, oporrak ez dira hasi, nunbait hasiko dira gero ja urtarriletik aurrea, eta bueno, datorren urterako ez dakigu oso ondo ziurrenik hemen jarraituko dugun, edo agian Santa Teresa. Bueno, dena dela, hemen gaituzue berriro. Dakizuten moduan, normalean beti iten ditu hitzaldiak kronologikoki, azten geha pixkat aintzin aroarekin, erdi aroa, aro berria, eta gaurkoa da pixkat transiziozkoa, ezta? Pixkat zubi egiten du aro berri eta aro garaikiden artean. Gurekin dakagu Xabier Lamikiz, Gorostiaga, beha berez Bilbotarra da, Bilbotarra ez barkatu. Arratiarra? Arratiarra hori da, beti aztu iten zait. Bueno, da kidea, atxeun, naiz tabea beste departamentu batean egon. Eta, bueno, lehenon egon da pixka kontatzen heziketa fisikoa ikasi zuela hasia batean, baina gero, bueno, erakartzen zitzaion historia eta historia egintzut. Egia esan, bere ibilbidea nahiko luzea da ja, eta, bueno, pixkat ere bere jakin-mina jarraituz, bere tesila Ingalaterran egintzun, University of Londonen egontzan, bere tesila egiten. Bere kontutan izatekoa da, bueno, berez ingelesa menperatu gabe hasiera batean, oso ardi osoz, ara juntzan tesila egitea, eta, bueno, horri esker ere gaur egun ingelesa primeran egiten du egia esan. Bere hasierako ibilbidea pixka bat merkataritzaren inguruan, gaur etorri zaigu pixka bat hitz egitea konfiantzari buruz, konfiantza eta merkataritzari buruz. Gaur egun gehiago dago sartuta okerrez banago merkataritza kontuetan, eta baita konfiantza horren aritik gehiago, nola esango nuke ni giza harremanak, konfiantza pertsonala baita erakundeen edo erakundek sortzen duten konfiantza, ezta? Eta bueno, besterik gabe beraikin utziko zaituztet, pentsatzen dut zuen gustukoa izango dela hitzaldia, ze nik entzuten dudan bakoitzian zeozar ikasten dut gaina, eta bueno, primeran, euskeraz ere primera egiten duenez, gustua da entzutea. Besterik gabe, Xabi, eta eskerrak hemen egoteagatik hitz emate dizut. Eskerrik asko, Álvaro. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, hemen hitz egiteko eman didazuen aukeragatik, eskerrik asko zuei ere etortzeagatik. Gaur hemen aztertu edo azaldu behar dudan gaia aspaldi batean aztertu nuen gai bat da, baina hau da uste dut hemen Euskal Herrian gai honi buruz unibertsitatetik kanpo hitz egiteko izan edo dudan aukera. Izenburuak esaten duen moduan, konfiantza eta gizarte sareak izango litzateke apur bat hitz teknikoagoa, guztiok ulertzen dugu konfiantza zer den. Eta hemen konfiantzari buruz hitz egingo dut, pertsonen arteko konfiantzari buruz eta testu inguru konkretu batean. 18. mendean eta 18. mendeko nazioarteko edo Atlantikoaz bestaldeko merkataritza horretan parte hartzen zuten merkatarien arteko konfiantza. Esplikatuko dut testu inguru historikoa, ez duzu esertan jakin behar, nik esplikatuko dut. Eta egin nahi dudana bakarrik da, esplikatu historialariaren lana horrelako gai bat jorratzeko orduan nolakoa den, ze arazo, ze oztoporekin egiten dugun topo, nola askotan sortea, horrelako karambola, loteria bat ere behar izaten dugun, planteatzen ditugun galderak erantzuteko, baina baita ere galdera berriak planteatu ala izateko, iturri batzuk aurkitzen dituzunean, beste galdera batzuk plantea ditzakezu ordura arte gogoan izan ez dituzunak,
Eta hori guztianik egin nuen, tesia egin nuen garaian, eta tesiaren emaitza, tesia bihurtu nuen liburu 2010an argitaratu zen Erresuma Batuko Royal Historical Society argitaratu zuen 2010an, hor daukazue portada, eta liburu horretan aipatzen ditudan, jorratzen ditudan, aztertzen ditudan gai batzuk eta adibide batzuk azalduko dizkizuet. Hemen da apur bat jarri dut zein den nire gaurko azalpen honen, aurkezpen honen struktura. Hasieran hitz egingo dizuet oso adibide konkretu eta simple batzuekin. Merkataritzan horretarako aro berrian, konkretuki 18. mendean, baina nik balioko luke industria aurreko edozein garairako. Aro berrian gertatzen dena da merkataritza, kontinenten arteko merkataritza bihurtzen dela eta edatzen dela merkataritza mota hori, eta horrek arazoak sortzen ditu pertsonen arteko harremanetan. Edo, arazo batzuk, horiek esplikatuko ditut. Gero, azalduko dizkizuet, erakutziko dizkizuet ze iturrirekin egin nuen topo, ze hori da gertatu zena, eta iturri horiekin zer egin nuenik historialari moduan konfiantzaren inguruko galderak planteatzen hasteko. Gero, emango dizuet korrespondentzia hori historikoki non kokatzen den, eta nola aztertu behar dugun testu inguru historiko konkretu baten barruan. Gero, korrespondentzia horretan ze aipamen dagoen, ze esaten duten korrespondentzia eskutitzoiek idatzi zituztenek, zer esaten duten konfiantzaren inguruan, nola ikusten den hori. Eta gero azkenik emango dizuet adibide bat. Merkatari baten adibide bat, konfiantzaren apurketaren inguruan, edo konfiantzaren apurketak nolako ondorioak ekartzen zituen erakusten duen adibide bat. Eta hori izango da Juan de Egino. Konturatzen bazarete, hemen Gipuzkoako historiaren pasarte ezezagunak, suposatzen da horri buruz, edo hor kokatu behar duela nire gaia, orain arte Gipuzkoa edo Gipuzkoarrei buruz oso gutxi esan dut, eta gutxi esango dut. Gipuzkoarrak azalduko dira nire azalpenean, nire aurkezpenean, Gipuzkoa ez da azalduko, aipatuko ditut batzuk, baina oro har hitz egingo dut merkatari euskaldunen inguruan. Konkretuki, ikusiko zuek Kadizen eta Liman, euren merkataritza etxea zuten merkatarien inguruan. Hasteko, hemen jarri dizkizuet pare bat ez dakit hortik ondo irakurtzen den, baina pare bat aipu, zita, ikusteko lehena da 1803an Madrilen argitaratutako liburu bat, saio bat, sari bat jaso zuena, Simón de Codes batek idatzia, eta esaten du, la buena fe, madre de la confianza y del crédito, es necesaria para todo, y mucho más para el comercio, porque sin ella todos los hombres están en una hostilidad continua sin poder valerse de otros que de sí mismos para todos los asuntos. Esaten du, ¿cómo ha de poder un negociante de este reino enviar los efectos de él a un reino extraño si no tiene confianza en su corresponsal? Corresponsal, agente, beste lekua, beste itxasoaz haratago dagoen pertsona horrengan, konfiantzarik gabe nola arituko litzateke merkatari bat merkataritzan. Hor ikusten, negritan jarri ditut, ez bakarrik konfiantza, hitza, konfiantza, baina ere horrekin lotuta dauden beste termino batzuk. Buena fe, kredito, baina beste batzuk ere badaude. Reputazion, fama, horrelako hitzak denak konfiantza ideia horrekin lotuta daude. Eta beste bat, horrelakoak 18. mendean batez ere mundu ingelesean, baina Espainian ere neurri batean argitaratu ziren manual edo eskuliburuetan, merkatarientzako egindako eskuliburuetan noiz behinka aipatzen dira horrelako gauzak. Eta hau da, Wyndham Lewis 1752an publikatu zuen Lex Mercatoria eskuliburuan, esaten duena da, merkatari batek ez luke ezagutzen ez duen agenterik erabili beharko. Hori da ematen duena aholku bat, hori merkatari guztiek segiten, baina hitzez ematen duena aholku bat da. Ez da komisio txikiagoa kobratzen badiote ere. Merkeagoa izan arren erabil dezakezun agentea edo korresponsal hori, ez erabili, ez fijatu merkeago horretan, fijatu behar zaena da nor den fidagarria. Eta fidagarria den horrekin harreman bat eraiki behar duzu, harreman bat mantendu behar duzu, eta alden neurrian elikatu harreman hori eta apurtu ez dadin.
Nola egiten zioten aurre egoera horrek sortzen zuen ez jakintasunari? Egoera horri agente arazoa deitzen zaio, principal agente arazoak, hau da, pertsona bat dago, merkatari bat dago, demagun Kadizen, eta beste bat behar du berak bere merkagaiak saltzeko Ameriketan, demagun, Mexikon adibidez, han behar du norbait, eta hori izango da bere agentea. Horrek sortzen duen arazoa da komunikazioa, ez da gaurre bezala, mobilarekin deitu, eta zu, nola daude hor prezioak? Nola dago merkatua? Bidaliko dizutau. Eta biharko ja baditu hor, zu bidali dizkiosunak nahi izan eskero. 18. mendean horrek ez zuen horrela funtzionatzen. Eskutitzez, eman behar zitzaion agindua beste merkatariari, itxasontziz bedali behar ziren merkagaiak, eta itxasontziz Berakruzera iristeko 3 hilabete behar izaten ziren. Orduan, eta gainera jakin gabe ze prezio edo nola dagoen merkatuan. Eta duen bidaltzen duzu, han dagoen pertsona jasotzen ditu, saltzen ditu zure merkagaiak, eta handik hilabete batzuetara, izten zaizu eskutitz bat esanez, oso garesti zegoen eta ezin izan ditut saldu. Eta hemen dagoenak esan behar du, egia izango da, edo ez. Horrek sortzen duen egoera, ez jakintasunak eta konfiantza eskatzen du pertsonen artean. Orduan segiten zuten merkatariek egoera horri aurre egiteko, oso tipikoa zen noski zenideengan konfiantza izatea. Hau da, Kadizeko merkatariak haien izango zuen edo anai bat, edo lengusuren bat, edo izango luke ere ilobaren bat Ameriketan. Hori oso tipikoa zen. Edo eskondutako familiaren norbait, zenide mundu inguruan. Beste bat, lagunak erabiliz. Eta lagunak, garai honetan oso tipikoa da lagunak egitea zure talde etniko edo eskualdeko edo hizkuntza bera hitz egiten zuen jendearekin laguntasun harremanak ezartzea. Edo erlijio berekoak izatea. Horregatik diasporai buruz eta hitz egiten da aro berrian zehar. Gerora ere, baina aro berrian asko. Eta hirugarren tresna oso erabilgarria zen noski kontrol mekanismo eta instituzio egokiak sortuz. Kontrol mekanismoa izango litzateke, posta bidaltzeko hilabetero itxasontzi bat ateratzen bada Ameriketara eta hilabetero bueltatzen bada, informazioa lortzeko aukera handiago izango dut, zerbitzu hori egongo ez balitz baino. Eta hori historikoki 18. mendean egiten den zerbaita. Lehenago esen existitzen erregularra zen posta zerbitzu bat Amerikako edo Atlantikoko bi aldeak lotzeko, Imperio Espainiarrean. Horrelako neurriak edo baita ere epaimaiak batek ez duelako ordaindu edo bankarrota bat egon delako epaimaiak edo epaileek jakintza hobea badute horrelako arazo judizialak eta modu askar eta jakintsuago batean erabakitzen badituzte, merkatari horrek ere ematen dien nolabaiteko segurtasuna sistemarengan, esan dezagun, instituzio horiengan. Horrek ere bultzatzen zuen merkataria, merkataritzan parte hartzera. Zer gertatzen da historikoki, historialariok zertan fijatu gara konfiantzan oso gutxi. Ez dut esan nahi, aipatzen ez denik eta aztertu ez denik, bai, baina historialari ekonomikoek batez ere beti hitz egiten dute beste gauza batzuei buruz. Hau nik lan hau egin nuen, orain pasa berri edo agian pasatzear gauden krisia baino lehen, eta krisi honetan azkenean bukatu dugu hitz egiten konfiantza krisi bati buruz. Konfiantza ez da fidagarria inor. Krisiaren baino, krisiaren aurretik egin nuen da konfiantzari buruz ezen beste hitz egiten. Eta hitz egiten zen, eta jarraitzen da hitz egiten, noski, azpiegiturak, gizarte sareak, kapitala itxasontzia, edo merkagaiak, edo dena delakoa, erakundeak, legeak, eskaintza eskaria, merkatuaren egoera, prezioak, kreditu tresnak, eta abar. Baina, horiek guztiek komunean dutena, da behar dutela konfiantza pertsonengan, pertsonak pertsonekin, baina baita ere pertsonek instituzioekiko. Eta hori, momentu batzuetan apurtu egiten da, edo krisian erortzen da, eta beste batzuetan hartutako erabaki egoki batzuengatik loratu edo edatu egiten da. Nola aztertu gai hauek? Ni Londresera iritsi nintzenean tesia egiteko asmoarekin, buruan eraman ideia bat zen, eta gero tesia beste zerbaiti buruz izan zen.
merkatariak bai, 18. mendean bai, baina nik ikusi nahi nuen Bilboko merkatariek edo Donostiako merkatariek ere Inglaterran ze harreman zituzten hango merkatariekin. Konfiantzaren ideia buruan apur bat maneraman, baina ez neukan, nahi nuenaz noski zen, bilatu ze iturri zegoenan Inglaterran, Londreseko Artxibo Nazionalean, beste leku batzuetan ere, oso gutxi aurkitu nuen, baina gauza interesgarri batzuk aurkitu nituen. Eta hau da, historialariak ere neurri batean behar duena, eta da loteria tokatzea. Hor, goian eskerrean ikusten duzue Londres hego mendebaldean dagoen Keuko National Archives, hori da Britainia handiko Artxibo Nazionalak. Eta horko katalogoan bilatzen, aurkitu nuen abixen euskaldunak azaltzen zirela. Baina abixen euskaldun horiek ziren itsasontzi batzuetako kapitainen abizenak. Eta orduan ikusteko ea zer zen, hasi nintzen dokumentu horiek eskatzen. Segatik zeuden hor euskaldun horiek. Eta ikusi nuena zen dokumentu horiek zirela 18. mendean zehar gertatutako gerra askotan Britainiarrek edo ingelesek etxaiari harrapatutako itsasontzietako paperak. Harrapatu zituzten, historia 18. mendean, 1700etik 1820ra, 120 urte horietatik ia erdia gerran egon ziren Inglaterra eta Espainia. Espainia normalean Frantziarekin aliatua, irautza frantsesaren garairarte, baina hori baino lehen beti Inglaterraren etxai. Eta ingelesek aro berri guztian zehar, artxibokoen arabera, 28.000 itsasontzi harrapatu zituzten. Horietako askoren izenak bakarrik dakizkigu, baina kasu batzuetan gorde izan dira itsasontzi horiek zeramatzaten paperak. Da paper horien artean egon zitezkeen kapitainaren paper pertsonalak, itsasontziaren kontuak, egon zitezkeen ere itsasontziak eramaten zuen, adibidez, korsarioa baldin bazen, patente de korsoa, erakusten ziona kapitainak harrapatu izan ondoren, baina baita ere kasu batzuetan itsasontziak zeramatzan posta sakuak. Hau da, Ameriketatik bazetorren itsasontziak, Ameriketako leku horretako, inguru horretako jendeak eskutitzak bidaltzen zituenean Espainiara, postaren zerbitzuak saku batzuetan sartzen zituen eta itsasontzi horrek ekartzen zuen. Eta kasu batzuetan horrelakoak gorde izan dira. Artxibo horretan. Zein da kontua? Artxibo horretan hori oso gaizki katalogatua zegoela eta nola atzerriko, ingelesa esen hizkuntza batean zeuden iturri horiek, inork ez zuen ardura gehiegirik hartu hori ondo katalogatzeko. Orduan, ni iritsi nintzenean eta hori aurkitu nuenean, ze sorpresa, zer da hau? Zenbat material dagoen eta zirudien historiografian inork erabili zuenik, erabili zituenik eskutitza hauek. Hor daukazue, kutxa bat eskatzen duzunean, zea saltzen den, behan eskerrean, hemen, horrelako paper mordo bat azaltzen da, eta hor azaltzen da kasu batzuetan itsasontzi harrapatu zuteneko epaiketa bat egiten zen almirantazgoan, eta erabakitzen zen etxaiaren itsasontzia zen ala ez, etxaiaren abazen, orduan presa legala zen, eta orduan enkantean saltzen zen itsasontzia eta bere merkagaiak. Horretarako gordetzen zituzten paper hauek. Eta hor eskuman ikusten dituzue Baionako bikide, ze eskutitza hauen artean nik aurkitu nituen euskarazko eskutitz batzuk, Baionakoekin duela 3 urte argitaratu genituenak, 50 eskutitz, Kanada frantsesetik bidalita, Baionatik Kanada frantsesera bidalitako euskarazko eskutitzak, eta bilatu genituen gehiago euskarazkoak, eta ez genituen gehiagi aurkitu, baina hor ikuste duzue nola den lana. Horrelako kutxak daude 100 eta 100. Eskatzen dituzu katalogoan, askotan ez dakizu zera aurkituko duzun. Eta nik tesia egiteko konturatu nintzen, bazeudela itsasontzi batzuk Ameriketatik etorritakoak, eta korrespondentzia sekulakoa zegoela hor gordeta. Hemen jarri dizu eta apur bat testu ingurua emateko, hau da 1779ko batalla bat representatzen duen margo bat, justo Espainia Inglaterraren kontra gerran sartu baino pare bat hilabete lehenagoko batalla bati buruz, Inglaterra eta Frantziaren artekoa, baina gerra honetan harrapatu zuten nik tesirako erabili nuen iturri nagusia. Beste itsasontzi batzuk ere, eta haien korrespondentziak ere erabili nituen, baina kasu batean zegoen itsasontzi bat,
izenez edo ez izenez La Perla deitua, berez bere izena San Francisco Javier zen, Limatik edo Limako portutik Kallaotik atera zen 1779ko uda ekaina inguruan atera zela edo maiatza inguruan, eta urrian Azores uharteak pasatu eta gero ja penintsulara iristeko gutxi falta zitzaionean egin zuen topo Britainiar itsasontzi edo gerraontzi batzuekin, eta Britainiarrek harrapatu egin zuten itsasontzi hau. Eta eraman zuten Portsmouthera, Inglaterrara. Eta han hartu zituzten noski merkagai guztiak, hartu zuten ere zeraman altxorra, zilarra, eta eskutitz guztiak. Eta argazki honek erakusten du 6 kutxa harrapatu zituzten, edo 6 kutxatan dago orain posta hori, eta hau da kutxa baten edukia. Hor daude 320 gutun azal, nik aurkitu nituenean ireki gabe zeuden asko. Bidali zituzten moduan gorde zituzten. Batzuk moztuta zeuden, eta bakarrik zen moztuta ikusteko epaiketaren garaian ea zerbait baliozkoa zegoen barruan. Edo adibide moduan baten bat erabiltzeko, baina berez irakurri gabe zeuden. Irekitzen zenituenean, idatzi ziren garaiko hautsa erori egiten zen, ze hautsa botatzen zuten tinta eta lehortzeko, tolestu aurretik eskutitza, orduan are hori ateratzen zitzaidan maira. Bueno, hemen daude 320 guztira gutun azalak ziren 1529. Eta hori korrespondentzia pribatua. Gero zegoen beste korrespondentzia bat ofiziala, esan dezagun, koroari eta koroaren monarkiaren instituzioei bidalitako korrespondentzia. Hau da apur bat zer dagoen hor barruan, 540 igorlek, 926 hartzaileri bidalitako 1529 gutun azal zigilatu. Hada, frankeado. Horren barruan, zer zegoen? Beste 402 gutun azal, frankeatu gabeak, zeia barruan datoz, 2269 eskutitz, 470 conocimientos de carga, da kapitainari edo sobrekargoari edo sobrekargoak ematen dizun recibo bat zure merkagaiak igo dituzuenean itsasontzira eta ordaindu duzuenean pleitasaria edo fletea. Orduan horrekin ja baduzu recibo bat, horrelako 470 zeuden, gero kontuak, notarioagiriak, merkagaiak eskatzeko paperak, ere bai, Europatik urrengo itsasontzietan bidaltzeko, kontu korronteak eta 100 erakusgaiak, muestrak, telak, eta normalean, garai honetan, Europatik Ameriketara, kolonietara bidaltzen zena, Espainiatik ziren batez ere ropaz deitzen zutenak, hau da, testillak, produktu testillak, manufakturatuak, eta Ameriketatik dakizuenez, gehien etortzen zena zen zilarra eta urrea. Bueno, korrespondentzia hau hartu, eta hasi nintzen honekin lanean, ez? Eta lehenengo gauza zen ikustea nora bidalia ziren eskutitzoiek. Eta orduan, gutun azalean jartzen zuen helbidea, pertsonaren izena eta nora bidalia zegoen. Eta hor fijatzen bazarete, noski eskutitz gehien jaso behar zuena Kadiz zen eta bigarren Madrid. Kadiz izatea logikoa da, itsasontziak Kadizera zijogalako, eta garrai horretara arte Kadiz zelako itsasontziak Ameriketara eta Ameriketatik etortzen ziren itsasontziak jasotzeko zeukan monopolioa. Naiz eta monopolio hitza egokia ez den hor, baina Kadizera, Karakaseko konpainiaren itsasontziak ere atera zitezkeen Kadizetik pasatu gabe, baina itzuleran Kadizetik pasatu behar ziren. Orduan, Kadizen zeuden, merkataritza horretan, Amerikarekin merkataritza ia osoa zeramaten merkatariak. Horra gutunen erdia, gutun azalen bi herenak, 154 bidatzen zen, Madrilera beste parte handi bat, noski Madrid hiriburua zen, eta hor zegoen botere handiko jende asko, da horra ere asko bidaliak ziren, eta gero pila bat leku desberdin. Hemen agazaltzen direnak dira 3 gutun azal edo gehiagoko helbideak. Horrek zesan nahi du, bazeudela beste 216 leku, 3 baino gutxiago jasoko zituztenak. Orduan, leku askotako lekuak agertzen dira, normalean Espainiakoak, kasu batzutan atzerriko adibide batzuk ere bai. Eta fijatzen bazarete hor grisez jarri ditut Euskal Herriko tokiak, ez? Eta hor agertzen da 11 eta 10, 11rekin Iruñea, Nafarroan, Bilbo 10rekin, Lekeitio 6rekin,
Hernani laurekin, Oñati laurekin, Elgoibar irurekin, Donosti irurekin. Hiru gutun azal zetozen leku horietara helbideratuta. Claro, hau horrela ikusita besterik gabe norbait pentsa dezake nork hartzen zuen parte merkataritza honetan, Kadizeko merkatariek. Euskal Herriarekin harreman gutxi zuten, eskutitzen helbideak ikusita badirudi baietz. Eskutitz guztien 3 laurden Madrilera edo Kadizera bidaliak ziren. Bueno, hau guztia, noski, hau erreza zen egitea, baina gero ikustea nork idazten duen, zer dagoen barruan, hori egiteko eraiki nuen, zaituztet honekin aspertuko, baina base datu bat, horrelako fitxa bat, gutun azal bakoitzarentzat, ikusteko nork idazten dio nori, nondik nora, kasu batzuetan transkribapenarekin, ze aipatzen duen, ze izen aipatzen dituek eskutitzoek, honek lan asko eskatzen duen zerbait da. Beste modu batean ere ikus daiteke, hor eskerrean agertzen direna dira igorleak eta eskuman, hemen erdian izenak dira hartzaileak. Eta hori egiten hasi nintzenean argi geratu zen, hor asaltzen ziren gehiengoa ez dute esango, kopuru aldetik, esan dugu, 500 pikuk, 900 pikura idatzita ziren, merkatariak zirela importantenak. Eta eskutitzen gehiengoa beraien artekoak ziren, naiz eta beraiek kopuruan gutxiago izan. Eta orduan ikusteko, izan dezazuen apur bat ideia bat, merkataritza honetan nork hartzen zuen parte, ja helbideak burutik kendu, eta ikusi behar duguna da egin nuena, ikusi behar nuen, horietako nortzuk ziren merkatariak, bai Liman, bai Kadizen, eta merkatari horien izenak jakinda aberiguatu behar nuen ean ongoak ziren merkatari horiek. Zen nire ideia zen konfiantza aztertzerakoan, historialari guztiek esaten badute, jatorria, hizkuntza komuna, etnia komuna, horrek eragina baldin bazeukan, gai izan behar nintzen hori neurtzeko. Eta orduan jakin behar nuen merkatari horiek nondik etorriak ziren. Orduan egin nuen, hau ingeles ez dago, ez dut inoiz aurkezpen batean jarri, tesirako bakarrik egin nuen, baina gero liburuan ez da azaltzen. Eta hemen dituzue, La Perlan, korrespondentzia oso horretan, Kadizeko 157 merkatarik jaso behar zituzten eskutitzak. Eta 157 merkatari horiek nongoak ziren, Kadizekoak. Eta fijatzen bazarete, hemen dago rankina, lehenengoa Kadiz da, 38 merkatari, baina gero ja bigarrena, Nafarroa 21, Kantabria 14, Gipuzkoa 13, Bizkaia 12, Araba 8. Fijatzen bazarete, Kadizen jaioak ziren talde importantena, baina horrez kanpo zona importantena hau zen. Euskal Herria, Kantabria, Errioxa, horkoak ziren Kadizeko merkatari gehienak 18. mendean. 17. antzerako zerbait izan zen, eta Kadizeko hauek ez ziren, noski Kadizen jaioak, maioietako asko baziren ere euskalduren semeak edo atzerritarren semeak. Orduan, honek ematen digu ideia norari den Kadizetik merkataritzan, honen arrazoiak, honet zergatik gertatzen den eta ez naiz gehiegi honetan lusatuko, denbora asko darama, baina badakigu gure historian eredentzia sistema burdinaren merkataritzak eta horrek bultzatu zuela eta itsasoarekin izan dugun harremanagatik emigrazio asko izan dugu betidanik. Darduen Kadizen emigrazio horren helmugatako bat eta Amerika zen beste bat. Darduan, fijatzen bagara orain, Liman notzu bidali zituzten eskutitzoiek, eta Liman asaltzen dira 500 piku igorle horien artean, 114 ziren merkatariak, 114 horien jatorria zein zen. Eta hemen ikusten duguna da, lehenengo Nafarroa, 24rekin, gero Bizkaia 16, Gipuzkoa 15, eta Araba ere orgoian dago 6rekin, beha Kantabria ere bai, eta berriro, inguru berdineko merkataridea Peruko merkatariak. Eta Peruko merkatarien artean 114 horien artetik 3 dira Perun jaioak. Beste guztiak dira penintsulan jaioak. Eta penintsulan batez ere iparraldetik joandako merkatariak. Nafarroaren kasuan, Nafarroaren barruan, gehiengoa Nafarroa iparraldekoa zen, hau da Iruña iparraldekoa, eta bastaneko merkatariak ziren hor talde importantena. Hau erau errepikatzen da Amerika kolonial osoan.
Buenos Airesen, Mexiko hiriburuan, Habanan, leku horietan guztietan, penintsularrak gehiengoa ziren eta penintsulako iparraldekoak ziren gehiengoa. 18. mendean batez ere, baina lehenago ere hori horrela zen. Orduan, hori egin ondoren, ja nintekeen ikustera ea merkatari horiek nori idazten zioten. Eta hori egin daiteke, nolabaiteko sare bat egiten. Hemen daukagu merkatari bat, Jose de Moya, ez dut gogoratzen noingoa den, baina hau da eskutitz gehien bidali zuen merkataria. Eta hor daude, berak gutun azalak 51 kontuekin eta denadalakoekin, eta gero hartzaileak ziren hemen azaltzen diren izen hauek guztiak, 53. Eta bakoitzari batzuei bat baino gehiago bidalita. Horiek ziren bere kontaktuak. Hau zen agente bat, horien guztien gandik enkarguak eta jasotzen zituen. Iritsi berria zelako Limara. Duela gutxi egon da Kadizen, iritsi da Limara, urte bat edo darama, orduan Kadizekoekin harreman estua mantentzen du, handik jasotzen dituen gauzak, berak saldu behar dituelako Perun. Beste adibide bat, lau eskutitz bidaltzen ditu, Jose González Gutiérrez Errioxarrak, hau Villar de Fuenteseko kontea, Limatik, lau hoiei, eta hoien artean dago Gipuzkoar bat. Hemen dagoen Sebastián de Zumaran, Eibarreko Sebastián de Zumaran, da honi bidaltzen dizkio bi gutun azal. Eta ikusteko, bi hoietako baten edukia zein den, jartzen dizuet hemen argazki hau. Daukazue, hor, artxiboko National Archives, High Court of Admiralty, zenbakia, 700 bat gutun azalaren edukia. Eta hemen ikusten duzuena da, hemen daude eskutitzak, normalean bidaltzen dute momentu horretan idatzi duen eskutitza, baina aurretik ere bidalitakoen kopiak, hilabete bat lehenago edo 2 hilabete lehenago bidalitakoak zergatik, agian bidali duen bidetik itsasontzi hori ez bada iristen edo arazoren bat baldin badago ziurtatzeko beste bide batetik eskutitz hori iritsiko dela. Orduan bidaltzen zituzten 3, 4, duplikado, batzutan triplikado ere bai. Hemen daukazue beste gutun azal batzuk bidaltzeko bere familiari Errioxara, merkatari horren Zumaranek bidali behar zituen Errioxara, hau da, gutun azal printzipala, hor Lima frankeadoarekin, Sebastián Zumaran jartzen du hor, eta gero hemen merkatari honek Zumarani eskatzen zizkion merkagaiak, zerrendak, esaten dio, bidali dazu, hau, tafetan, ez dakize, jantziak egiteko, ez dakize koloretako, ez dakize Inglaterratik, ez dakit nork ekarri duen, hori zehaztuta. Eta gero jakiteko koloreak eta bidaltzen dizkio ere, eunen, mostutako, zatitxoak, jakin dezan, zer den eskatzen duena. Hore oso tipikoa da garai honetan. Beste adibide bat, jartzen dizuet hemen, hau bai Gipuzkoarra, Idia Zabalgo, Joaquín José de Arrese Lardizabal. Eta honek, hau oso merkatari importantea zen Liman, hemen ere bidaltzen ditu pertsona hauei eskutitzak, baina bere kontakto importanteena zen bilbotar bat. Nicolás de Rojas Ibarrondo, honeri bidaltzen dizkio 3 gutun azal, eta gutun azal horietako baten edukia hau da. Hor daukazue, hemen dago, bia da gutun azal printzipala, artxiboan aurkitzen nuena, eta gero hau guztia barruan tolestuta zegoena, ez? Eta hor daude, hemen zemakien arabera zehazten ditut, ez? Kuenta respektibaz alaber, kuenta respektibaz aldebe, gutun azal zigilatua, konozimiento de karga, eskutitz bat, Rojasen kontu korrontea azkenengo 6 urteetan, zer dion zor, zer egin duten, hor guztia dena zehaztuta. Bueno, hori eskutitza hauek, korrespondentzia honek erakusten diguna. Baina, karo, lehen esan dizuet, korrespondentzia hau testu inguru historiko batean kokatu behar dugula. Noizkoa da eta zergatik dute eskutitz horiek itxura hori, zergatik, lehen esplikatu dut apur bat, zergatik hainbeste euskaldun, hori utzi dut, alde batera. Baina, ulertu behar dugu, eta lehen esan dudan hasieran gaur egun, mobilarekin, hitz egingo genuke Amerikarekin, eta zerbait bidali behar badugu, Amazonek egun batetik bestera ekartzen du, edo 2 egunetan Ameriketatik, eta hemen dago, eta hegazkinez etortzen da. Garai honetan itsasontziz egin behar ziren bidaiak. Eta itsasontziz egiteko noski motorerik gabe itsasontziak jarraitu behar ditu korronteak,
jarraitu behar ditu haize konkretu batzuk, eta Atlantikoa zeharkatzeko hoiek jarraitu behar dira, eta ez badira jarraitzen ez duzu zeharkatuko. Horak ikusten duzuen bidea da, parkatu. Hor ikusten duzuen bidea da, kolonek aurkikuntza bideian egin zuen berdina. Hor palosetik atera zen, hemen Kadiz jarri dut, Kanarietara joan, hemen jaitsi, eta hortik sar zaitezken eba duzu Karibera, edo bestela ona tierra firme deitzen zena Kolonbiako iparralde horretara itxarontziz joan. 1789 arte, Espainia eta Amerikaren arteko merkataritza egiten zen floten bitartez. Flota bat, 20, 25, 30, kasu batzuetan 70 itsasontzi, 17. mendean ateratzen ziren batera. Bi flota ateratzen ziren. Biak ateratzen ziren Sevillatik edo Kadizetik, edo Sanlúcar de Barramedatik, baina hor, inguru horretatik. Eta bideratzen ziren, bata, gorriz dagoena, lehen aipatu dudan, tierra firmera, Cartagena de Indias eta handik gero Panamara, eta bestea urdinez dagoena joaten zen Veracruzera, Veracruz noski zelako Mexiko edo Nueva Espainia garai hartan, Nueva Espainiaren portu nagusia. Bi leku horietara joaten ziren merkagaiak, merkatariak eta itsasontzi flota horiek. Baina Perura joateko, fijatzen bazarete, Lima hiriburua hor dago, eta horra iristeko ez zuten egiten bidea hau. Cabo de Hornos eta gora. Hori egiten hasi ziren merkataritza helburuekin 18. mendearen 2. erdialdean. 1740 ondoren. Ordura arte Karibetik egiten zen. Orduan Limako merkatariek hemen beste flota bat antolatzen zuten, Armada del Sur deitzen zena, eta atera behar zen gorantz joatea nahiko erreza zen, ze korronteak gorantz doaz, iristen ziren hor Istmora, Panamara eta Portobelon aurkitzen ziren Espainiatik etorritako merkatariekin. Da hor egiten zuten feria bat. Hori suposatzen zen urtean behin, gero 2 urtean behin egin behar zela, baina 18. mendearen lehen erdialdean hori egiten zuten 6, 7, 8 urtean behin. Imaginatu komunikazioa nolakoa zen, Espainia eta Peruren artean. Noiz behinkako zerbait. Baina, gerra baten ondorioz, hemen apur bat jartzen dut hori, 1789 zenbat egon ziren, 59 urtetan 7 flota bakarrik. Ona etorri zirenak, galeones deitzen ziren. Flota y galeones, hau zen galeones. Eta adibidez, Portobeloko 1786ko ferian, orduan egin zuten feria, baina itsasontziak Espainiatik 3 urte lehenago atera ziren. Eta egon behar ziren itxaroten, besteak hemendik gora igotzeko, ala berriak iritsi antolatu eta koordinazio arazoak ziren sekulakoak. Hau da, apur bat, honek gauza askorako ematen du esplikatzeko, baina eskutitza hauek ez dira garai honetakoak. Eskutitza hauek dira 1740ko hamarkada ondoren frantsesak apurua lehenago gai dira hau egiteko Espainiarrek ikasiko dute frantsesengandik, itsasontzia atera ona jaisteko, Cabo de Hornosetik pasatu eta Kaiaora igotzeko. Hori zen bidai bat tremendo. Eta Cabo de Hornosetik pasatu behar zinen udan. Neguan ez zuen inork lortzen pasatzerik eta ausartu bez. Nelson saiatu zen 1780ko itsas armada batekin hortik pasatzen eta ez zuen lortu. Horren arrazoia da hemen dago Antartikoa eta hemen Amerika eta hor oso tarte txikian oso sakonera gutxiko leku bat da, dauduan 2 ur masa handi daude, bata Pazifikoan eta beste Atlantikoan txokatzen. Eta orduan itsasoa beti dago oso gaizki. Bai, hemen. Bueno, itsasontzi hau, La Perla, da ruta hori ireki eta ia 40 urtetara harrapatzen duten itsasontzi bat. Ordurako itsasontziak ja bidatzen dituzte 4, 5, 6 urtero. Ez 7 urtean behin flota bat, baizik eta itsasontziak banaka urtero 6 edo 7. Bai? Espainiatik. Eta hau harrapatu zuten hau izan zen justo itsasontzi horietako bat. Zergatik hasi ziren ruta hau egiten? Bueno, hor ikusten duzuen Portobeloko gaztelua eta hor dituzue 3 puntoiek, hemen daukazue Portobeloko 18. mendeko margo batean, Portobeloko gaztelua eta ingelesek erasotu zuten,
jakinda Espainiari min egingo ziola horrek, eta orduan Espainiako koroak ez du ikusten beste aukerarik, baizik eta bidatzeko itsasontziak Cabo de Hornosetik. Horregatik hasi ziren hortik bidatzen. Gero horrek arrakasta izan zuenez jarraitu zuten hortik. Zergatik Lima? Zergatik hain importante hain urrun dagoen leku bat? Bueno, hiri importante bat zer, populazioa zegoelako, garai batean Inka imperioarena eta kolonoak eta hor aristen direlako, baina baita ere Peru zelako zilar produkzio gune oso importante bat. Mexikorekin batera, Zacatecas ingurua, Guanajuato ingurua, Nueva Espainian, Mexikoren kasuan Huancavelica, baina batez ere Potosi, gaur egungo Bolivian dagoena. Limatik ez dago ur, baina Limara iristen zen han ateratzen zuten zilarra. Eta 18. mendearen bigarren erdia izango da Potosiren beste loraldi bat. Ez 16. mende bukaerako abezain handia, baina izango da nahiko importantea. Eta hemen ikusten duzue, Cerro Rico famatua, gaur egun arte, oraindik ere ustiatzen jarraitzen dute meategi bat da, zilar bila. Garai hartan, noski, hemen 17. mendearen hasieran, hau 18. erdialdekoa da, baina 17. hasieran 100.000 pertsona baino gehiago bizi ziren hor. Eta gehienak horra joan da zer zilar bila. Hor zegoen Euskaldun mordoa, ere bai, dakigunez. Eta gero Liman, hemen da nik atera nuen argazki bat 2005an, Liman Euskaldun mordoa zegoen, merkatariak oroar, hemen da kasua jarri dut hau San Franciscoko basilika eta komentua delako, eta hor dago gaur egunera arte kapilla, Arantzasuko gure amaren kapilla. Eta hori da Euskaldunek sortu zutena han lurperatuak, kapillaren azpian lurperatuak izateko. Bueno, eskutitzek ze esaten dute konfiantzari buruz. Eta orain itzuliko naiz konfiantzaren kontu horretara. Bueno, jarriko izkizu eta ipu batzuk ikusteko, ipu asko atera ditzaket, baina batzuk atera ditut, ikusteko nola, eskutitz askotan izan ziteken zerbait puntuala. Saldu dut zure gauzak, zen modu sama, tatatin, jazta. Baina apurua luzeagoak diren eskutitzetan, hasten zara ikusten, hau da gauza bat, merkatari baten eskutitz guztiak izango bagenitu, agian noizbenka aurkituko dugu hori. Baina oso ezoikoa da, 100 merkatarien eskutitzak aurkitzea momentu jakin batean. Ze horrek ez digu bakarrik ematen aukera askoren ideiak ikusteko, baita ere beraien arteko harreman horizontal hori. Batek hitz egiten du besteari buruz, eta kontatzen du historia bat, baina bestea kontatzen du historia hori beste modu baten. Ez dakizu norari den gezurretan. Eta informazio mugitzen ari da jendearen artean, eta ematen dizu aukera hori aztertzeko. Hor, lehenengoa, Domingo de Larrea, José de Llanori, biak bizkaitarrak. Esaten dio, faltando a la confianza y a mis órdenes, se apoderó usted de lo que tenía de mi pertenencia a su cuidado, sin darle el destino que le previne. Ari zaio bronka botatzen. Alonso de Losadak, José Ramosi, hau ez dira euskaldunak, su hermano de usted se mantiene en buena reputación. Bere, anaia iritsi da Limara, esan dio, se mantiene en buena reputación en el público. Izen ona dauka jende artean. Y está casado con una señorita de mucho juicio. Hau da, eskonduta egoteare, ematen du nolabaiteko respetoa, eta segun norekin eskonduta. Kasu honetan, de mucho juicio, edo familia on batekoa. Da azkena bi nafarren artean, José Joaquín de Sosek, Simón Babil de Urizi, bidalia, biak iruñarrak, da idazten dio beste nafar bati buruz, beste iruñar bati buruz. Desaten dio, le prevengo que este mozo, Xavier de Uisi, por lo que se descubre, está destituido de bienes y hay mucho riesgo se eche de barriga. Honek ez du badirudi besteak Urizek bidali zuela, gauzak saltzeko eta baia gaztea da, eta esaten dugu honek ez du ezer saldu, eskutitzen esplikatzen dugu gauza gehiago, ez dakitze kontatuko dizun, baina gauza kondo doazela kontatzen baizizu, gezurra da, hau alferrutza da, eta ez du egiten egin beharko lukeena. Horrelako informazioa ez dut esango eskutiz guztietan, esan dudan moduan, baina azaltzen da nahiko maiz. Beste bat, askoz esanguratsuagoa, eta horregatik testu osorik jarri dut, ze konfiantzaren kontu honek angulo da perspektiba askotatik ikus daiteken zerbait da. Ez da makarrik fiatzen naiz fiatzen, baizik eta zerkera egiten dion harreman horri, edo uste horri. Hemen daukagu Ignacio de Torres, ez dakit Ignacio Torres nongoa zen, baina Agustín de Amenábar bai, azpeitiarra. Amenábar anaiak merkataritza honetan Limarekin Kadiz bitartean izango dira oso importanteak 18. mende bukaeran, de beraiei buruz oso gutxi dakigu.
Da Ignacio de Torres iritsi berri da Limara, urtebete edo darama, bere anaiarekin. Kadizen mailegu batzuk jaso ditu, erose ditu merkagaiak, Limara iritsi da, urte bat pasatu da, eta Liman dagoela noski nahi du Kadizeko bere lagunek berari enkargoak bidaltzea. Berak haien agente izan dadin. Baina zalantza bat sortzen zaio. Ze, klaro, emaztea berak eskonduta dago, baina emaztea Kadizen utzi du. Kadizen emaztea dagoela, pentsa dezakezu horrek, mesede egiten dio, ala kalte egiten dio. Bera Liman dago, emaztea Kadizen dago, urte bete pasada, ze interesatzen zaio. Emakumea edo emaztea Kadizen mantentzea edo emaztea Limara ekartzea. Hori da sortzen zaion arazoa. Da esaten du, he reflexionado muy bien que me tiene más cuenta estar toda la familia junta que no de la suerte que estamos. Pero si usted conociese que este pensamiento mío pueda serme perjudicial para trabajar en lo sucesivo, quiero decir, que pueda perder el concepto de honradez con los vecinos de esa y que no quieran dar plata a riesgo para mí, creyendo que por no tener ahí a mi familia no se les pague a su tiempo o alguna otra bastardía, en este caso usted, como que tiene la cosa presente, Kadizen dagoelako, determinará lo que tenga por más conveniente. Hau da, amenabar esaten dio, ze uste zuzu gertatuko dela, emaztea honak hartzen badut. Horko merkatariek jarraituko duten nigan konfiantzen, ala komen izain nolabait segurtasun moduan beraiek ere ikus dezaten inoiz, noizbait itzuliko naizela eta erantzungo dudala arazo bat baldin baduten irekin, hori egin beharko nuke. Bai? Honek ere erakusten du, ez dauka tamales erantzuna, amenabarren erantzuna, baina honek ere erakusten du hori ez, konfiantzak, kasu honetan izango litzateke berak ez daukala konfiantza nahikoa. Berarengan ez dutela konfiantza nahikoa da beste tresna batzuk, beste gauza batzuk erabiltzen dituela konfiantza utxune hori nolabait betetzeko eta da izatea bere familia Kadizen. Orduan Kadizeko esan dute, bueno, emaztea hemen dago, etorriko da, bidaltzen badio zerbait, etorriko da. Emaztea kalde egiten badu, bidalio zu honi zerbait. Amerika urrun dago, ez dut esan, baina Limara joateko Cabo de Hornosetik 5 hilabete baino gehiago behar ziren. Azkenengo satelitea Martera iritsi zena, 7 hilabete behar izan zituen. Eta ez dago modurik azkarrago egiteko. Etorkizunean lortuko dugu, baina 7 hilabete behar dira Martera joateko. Garai honetan, Limara joateko gutxienez 5 hilabete behar ziren, eta ez zegoen modurik azkarrago egiteko. Hori guri askotan zaigu esto, baina horrela zen, ez zegoen modurik azkarrago egiteko. Orduan, distantzia esen distantzia kontu bat, bakarrik baita ere denbora kontu bat, 5 hilabete. Bueno, adibide hauek ikusita orain kontatuko dizuet bukatzeko adibide bat, eta da Juan de Ginorena. Juan de Ginorekin topo egin nuen 1700 Londresen, berarekin orduan topo nuen egin, 1782ko dokumentu batean Londresen. Eta dokumentu hartan nik orduan ari nintzen Euskaldunen informazioa eta bilatzen, eta aurkitu nuen testamentu baten inguruko pleito batean azaltzen zela demandante bat Juan de Gino izenduna. Eta horren eskatu nuen dokumentua, hau aurkitu baino lehen, La Perla eta aurkitu baino lehen, eta dokumentuan azaltzen zen, nola Juan de Ginok esaten zuen Limatik etorri naizen merkatari bat naiz, Londresera etorri naiz, nire anaia hemen hilda, Londreseko merkataria zen, Alfonso de Gino, eta nire hilobak, hau da, nire anaiaren, ez semea, beste anai baten semea, baina Londresen hildako anaiaren kide edo sozio izan denak, esaten didanez, nire anaiaren negozioak hau balio duela, ni ez naiz fiatzen, eta etorri naiz ona ikustera benetan, nire hilobak, Franziskok, esaten didana egia den ala ez. Horri zen, aurkitu nuenean Juan de Gino, Londresen. Da gero, La Perla aurkitu nuenean, berriro azaldu zitzaidan Juan de Gino. Eta Juan de Ginoren historia oso berezia da. Ze Londresera joan zen deskonfiantzagatik, baina Limara ere Kadizetik joan zen deskonfiantzagatik. Eta ikusiko duzu orain ze gertatu zitzaion. Juan Bautista de Ruiz de Gino, López de Arregi, Arabarra, de tomo y lomo, Mezkian, jaio zen, Salvatierra da gurain ondoan, 1727an. Segurazki bere 20 urte baino lehen ja Kadizen egongo zen, merkataritza profesioa ikasten, segurazki bere osabaren batekin edo paisano edo, bere herriko edo arabar batekin.
Baina dakidana da, eta Liman aurkitu nuen, Limako artxiboan, 1753an, 26 urterekin iritsi zen Limara. Orduan, ez zegoen eskonduta, Liman 4 urte pasatu zituen, Liman Domingo de Larrearekin oso harreman estua izan zuen, bizkaitar batekin, eta 1757an erabaki zuen Kadizera itzultzea. Baina itzuli aurretik Larrearekin egin zuen konpainia bat, soziedade bat, eta bien arteko harremana urte batzuterako. Ona zenez, harreman oso estua, laguna, konfiantza zutenez, esan zuten, bueno, ni Egino, joango naiz Kadizera, zu Larrea geratu Liman, eta gure artean ea negozioa aurrera ateratzen dugun. Orduan, 1757an ja Kadizen dago, 60ko hamarkadan eskontzen da Juan de Egino Kadizen, eta 71an jartzen duta bere, Baskongadaren ordezkari da Kadizen, izendatzen dute Baskongadak, izendatzen du Juan de Egino bere ordezkari moduan, eta Kadiz oso importantea da Baskongadarentzat, zean merkatari asko daude, eta merkatari asko, euskaldun asko izango dira Baskongadako kideak, eta ordainduko dute euren kuota eta hori. 74an egiten du konpainia berri bat, Eginok. Larrearekin, baina baita ere beste birekin. Bata bere konpadre izaten diona, Blas Antonio Jimenez, Granadako merkatari bat, Larrearekin, bizkaitarra esan dut, eta Jose Miguel Uresberroetarekin. Uresberroeta da kapitain bat, Getarikoa. Egiten dute konpainia bat negozio konkretu baterako. Sekulako dirutza, 800.000 peso sekulako dirutza bat zen, prestamo baten bitartez lortzen dute, frantsese batzuen gandik, gehiena, eta euren asmoa da, 2 itsasontzitan bidaltzea merkagai pila bat Limara. Liman egongo dira Uresberroeta eta Larrea, eta bereiek enkargotuko dira hori saltzeaz. Zer gertatzen zaie, 2 urte beranduago, egin hori Limatik iristen zaizkiola berri txarrak. Euren kide biak, Uresberroeta eta Larrea, ez direla ari lan ondo egiten, eta ari direla euren dirua beste ze gauza batzuetan gastatzen, itsasontzi bat eraikitzen, kakao eta beste gauza batzuetan negoziatzen, eta hori egin hori eta Jimenezi ez zaie gustatzen. Esaten dute, hemen zer gertatzen da, eskutitzetan ez digute hau guztia kontatzen. Darduan, horrazten da, frantsesek prestamoa eman diotena, esaten dute zer gertatzen da, ez da iristen dirurik Limatik, konpondu behar duzu nolabait. Eta orduan, 1778ko azaroan, orain ja baditu 51 urte, Eginok eskonduta dago, seme bat gutxienez badauka, agian besteren bat ere bai, eta bera izan zenez, Larrea, bere laguna besteei Jimenezi presentatu ziona, Eginok erabakitzen du Limara joatea 51 urterekin, ikustera ea zer gertatzen ari den Liman. Eta gaur hori da sekulako sakrifizioa, ez pertsona honentzat. Eta ara iristen denean, esaten diguna da, idazten du bere anai Benitori, beste anai bat da, después de 158 días de navegación, haber pasado los trabajos que esta ofrece y echado al agua 10 muertos, con 150 enfermos, los más de eskorbuto. Eta hau den ohikoa. Itsasontzian joatea, bidai hain luzean zen sekulako penuria. Da gero esaten du, estos trabajos no son para sufrirlos más de una vez y siendo mozo, como me sucedió a mí, 26 urterekin joan zenean. Pero a la vejez he tenido que volver a hacerlo con bastante sentimiento mío. Pues puedes considerar cuál sería el que tuve, tengo y tendré de haberme alejado de todos ustedes, y no por poco tiempo, pues Dios sabe cuándo los volveré a ver. Bere emaztea zuen berriro hil, ze urte batzuk berandago, zuen berriro ikusi, ze urte batzuk berandago hil zen, itzuliko da 91an Londresera joateko, lehen esan dudanagatik. 12 urte pasatuko ditu Liman, eta 12 urte horietan ez du lortuko bere negozio hori, zuen diru hori itzultzea. Oso sorte txarra izan zuen, 1979an gerra hasi zen Espainia eta Inglaterraren artean, eta 4 urtez ia esen itsasontzirik iritsi Limara. Horrek esan nahi du, merkagaiak zituztena gerra aurretik loteria tokatzen zitzaiela, ez bazen 4 urtetan itsasontzirik etortzen Espainiatik, merkagai horien prezioak igo egiten zen Perun. Eta Eginok egin zuen akatsa izan zen, merkagaiak frantsesei ordaindu ahal izateko oso prezio merkean saldu beste merkatari batzuei. Beste 3 merkatari horiek, bat Polanco zen eta beste biak ez dutuko goratzen, horiek sekulako dirutza egin zuten, Eginok eta Larreak ez. Larrea eta Uresberroeta pobre hil ziren, Larrearen 3 testamento aurkitu nituen Liman, eta testamento horietan, batez ere 1800ko testamentoan esaten du Egino ja hilda, ez dakit noiz hil zen, baina kontatzen du
Egino iritsi zenean zer gertatu zitzaien. Eta eskutitz horietan ere bakoitzak ematen du bere bertsioa. Eta, ez da asko luzatuko naiz, baina hau ez daiz gehiegi luzatuko. Hemen daukazue, Juan de Eginok, Limara iritsi, eta bilatzen dituen, ze justo iritsi zen La Perla atera aurretik. Eta orduan, La Perlan bidali zituen eskutitzak. Bidali zituen 17 eskutitz, pertsona hoiei. Da pertsona hoiek 3 multzotan berriz daitezke. Lehenengoa da, bere anaiak eta emaztea, eta bere lenguzu bat, Francisco Javier, Madrilen, Alfonso Londresen, Benito de Egino Kadizen, eta Maria Josefa Diton bere emaztea Kadizen. Gero daude Euskaldunak, Euskaldunen multzoa, hor daude Peña Floridako kontea, Marqués de Obando, Blas Antonio Benito, bueno, Euskaldunak ez, lagunak parkatu, eta bien artean gehienak Euskaldunak. Blas Antonio Benito, Granadakoa, Antonio Zulaika, oia Euskaldunak denak, Juan Francisco de Bea Murguía, Matías de Landaburu, Juan Francisco de Leseta, Juan Pascual de Sorozábal, Juan Martín de Aguirre, Pedro José de Loyo. Pedro José de Loyo Euskaldun baten semea. Eta gero 3. multzoa dira Kadizeko 3 merkataritza etxe aberatz, frantsesak. Atzerritarrek ezin zuten parte hartu merkataritza kolonialean. Baina egiten zutena zen, Espainiarren bitartez, beraiei prestamoak eman edo merkagaiak eta gero Espainiarrek egiten zuten merkataritza. Eta hori izan zen Juan Eginoren kasua. Darduen hoiei ere idazten die eskutitzak. Eta bakoitzari, talde bakoitzari idazten diona erabat desberdina da. Bai, ikusten da argi, frantsesek ez dutela kontaktorik Liman, orduan ezin izango diotela kontaktu horiek lagundu, frantsesen kontaktuek egin hori iritsi berri denean, baina frantsesak dira akreedoreak. Frantsesei informatu behar zaie eta dirua bidali behar zaie. Aldiz, Euskaldunak dira, Euskaldun asko ezagutzen dituztenak Liman. Eta orduan beste Euskaldun horiek ere idazten dute, egino iritsi da eta esan didazun moduan lagunduko diot. Egino iritsi da eta ez du joan nahi izan larrearekin bizitzera. Pentsatzen dugu hemen zerbait gertatzen dela. Hori guztia dago korrespondentzian. Baiot, historia luzeagoa da, baina bukatzen joan behar naiz. Eta, bukatzeko jarriko izkizuet adibide batzuk, larrearekin topo egiten duenean zer gertatzen da saioan esaten dio. Con dicho larrea, hemos tenido conversaciones muy largas, recibidas relativas al proyecto de las remesas de cacao, egiten dituen gauza batzuen inguruan, y si bien me lo confesó, con lo que me di margen para decirle cuanto puede discurrir, aunque con suavidad y buen modo, y lo vi turbado, sin poder contestarme a los cargos que le hice. Hau da, onartzen dio, bai, ez ditugu gauzak behar bezala egin. Baina gero larrearen eskutitzetan, fijatzen bagara, larreak ez du horrelakorik kontatzen. Da bere testamentuan ere beste historia bat kontatzen du era bat desberdina. Nola egino iritsi zen eta de forma prepotente kendu zizkion kontuak eta zuelako sinisten egin zuenean, baina bera ondo portatu zela beti. Da gero, egino iristen denean ere hitz egiten du beste merkatari batzuekin, ze pentsatzen duten Urez Berroeta eta larreari buruz. Eta esaten dute, no hay uno siquiera que no hable mal de Urez Berroeta. Y al contrario, todos dicen que Larrea es hombre de bien, aunque usted y yo conocemos no obra como tal. Bueno, eskutitzak asko ere gauza gehiago daude. Eskutitz, eta honekin bukatuko dut, Euskaldunei ze idazten dien. Da ikusteko hemen ere konfiantzaren kontua nola hor presente dagoen. Bata, Juan Pascual de Sorozabali idatzitako eskutitza, iruñarra. Hauek guztiak ziren Euskaldunek bai Liman, esan dut, Arantzazuko Ama Birjinaren kofradia bazuten, baina Kadizen ere bazuten beste bat. Ez Ama Birjinarena, baizik eta beste kofradia bat, eta hor hauek guztiak horren kideak ziren. Da honi idazten dio, crea usted que soy su íntimo amigo y con la confianza de tal, mándeme cuanto quiera, satisfecho de que deseo complacerle. Eskarrak ematen dio, por haberme presentado a tus amigos aquí y tal. Peña Floridako konteari, beti bezala berorena, bihotz guztitik. Euskerazko zati batzuk ere erabiltzen ditu bere korrespondentzian. Eta Peña Floridako konteari indoski idazten dio, Baskongadako ordezkaria denez, egin obera, jakinarazteko iritsi dela, eta Liman, Baskongadaren ordezkari izaten jarraituko duela. Baskongada 1789, justo Egino itzuli baino lehen, 104 kide izango ditu Lima. Eta Egino izango da kide horiek bildu eta horiengandik kuotak eta jasoko dituena. Juan Francisco de Bea Murguiari, beste arabar bati, idazten dio, no dudo habrá evacuado o evacuará los encargos que dejé ahí a su cuidado.
ni que lo tendrá con mi mujer y familia para protegerlos y asistirlos en cuanto necesiten. Orduan, lagunen harremana. Baina hain ikusteko nola konfiantzaren, eta honekin bukatzen dut, konfiantza badauka beste alde bat beti presente dagoena eta da deskonfiantza. Konfiantza ez da inoiz erabatekoa, naiz eta batzuk esan. Konfiantza dago, lasai egon, deskonfiantza ere beti dago hor. Orduan, Juan de Eginok bere emazteari idazten dio, bea murgiari bidatzen dioan gutuna sal barruan sartzen du beste gutuna sal bat bere emazteari bidalia. Eta eskutitz horretan, bere emazteari esaten dio, en tus cartas, dime quiénes de mis amigos te visitan. Laguna ondo daude, hemen urtea pasatu behar ditut, baina jakin nahi dut benetan nor den nire benetako laguna. Eta arduzuk esaidazun noiz joaten diren zure gana, ze enkargo utzi diet zuri laguntzeko, baina benetan jakin nahi dut nork eskatzen den. Horren atzean ere konfiantzaren kontua dago. Eginoren kasua da beste guztiari buruz gauza asko gehiago esan daitezke, baina honekin uste dut denbora aldetik ordu bete egin dut, hor utziko dut. Eskerrik asko. Bueno, orain nahi ba ez dute galdeketa edo eztabaida tarte bat irekiko dugu. Hondikan tartetxo bat badakau, betziak 5 gutxi edo 10 gutxi arte. Eta, norbait ausartzen bada edo gua baldin baka zer galdetzeko, aurrea. Mesedez, altxa bilatza edo eskua eta mikrofonoa erabiltzeko, ze dakizuten moduan grabatzen direnez, entzuteko eta... Atzaldeon. Begira, esan dezu frantsesak izan ziela lehendabizi Patagoniatik pasazienak. Teknikaren bat izan zuten edo zerbait ruta hori lortzeko edo baldakizu? Gutxi dakit horri buruz, baina badakidana da hor oinordetza gerran, gerra de sucesión garaian, badakizue Borboiak, Felipe Bosgarrenak irabaziko du gerra, Luis Amasei garrenaren iloba da. Orduan, Espainia oso ahul dagoenez, Gaztela oso ahul dagoenez, Frantziak jarri sartu nahi du oranka Espainiaren kolonietako merkataritzan, eta eskubideak eta privilegioa lortu nahi ditu. Eta horren arira, Bretoi, Samaloko merkatariak, batez ere bidaltzen hasten dira itsasontziak. Hoiek dira, 1680ko hamarkadan, modu erregular batean gai izango direnak Limara joateko. Eta 20 urtez jarraituko dute hori egiten. Gerra garaian eta gerra bukatu ondoren. Teknikoki zer lortzen duten, nola lortzen duten, badakit horri buruz idatzita dagoela, ez dakit. Baina Espainiak kokoroak planteatzen duenean, guk ere hori egin nahi dugu, lehenengo 2 itsasontzietan Samaloko marinelak bidaltzen dituzte. Zergatik, beraiek dakitelako, beraiek dutelako jakintza, hor Cabo de Hornos horretan, iritsita, ze egin behar den. Eta hori sekulako araza da, beste korrespondentzia batean aurkitu dut, Limara iritsi da bidali eskutitza eta deskribatuz zer gertatu zaien Cabo de Hornosen. Eta badaude ere, bitakoran eta ikusita zet kokapenean, batzutan Cabo de Hornos zeharkatzeko 3 aste behar izaten dituzte. Eta 3 asteetan daude apunto pasatzeko, baina haizeak bueltatzen ditu atzera. Horrela denbora guztian. Eta hor, deskribapenak dira, jendea botaka gelitu gabe, ezin dutela jan, ahuldadea, lainoa, bapatean, aitzan ondoan daudela, ezekitelan zeudenik ere, sekulakoa zen. Eta itsasontziak noski galtzen ziren. Batzutan ondo pasatzen zuten, baina teknikoki zer hori ez dakit. Nik aldetu behar nizun, deskonfiantza da honian, ze gertatzen da. Hau da, noainoko deskonfiantza gertaleike, neurriak hartzeko edo. Ze hor ikusi dugu, deskonfiantza badagoela, baina nolai jarraitzen dute eta saiatzen dira modu zibilizatu batean edo konpontzen. Baina aurkitu dituzu kasuak non konfiantza guztia galtzen duten eta zez egiten dute momentu hortan. Konfiantza guztia apurtzen denean, ez dakit, esaten dut, konfiantza dagoenean beti dago deskonfiantza, eta deskonfiantza erabateko ere ez dakit dagoen, beti dago irtenbide baterako esperantza, ez? Baina merkatariek gaur egun guk pentsatuko genuke lehen norbaitek iruzur egin badizu edo egiten duzuna, pentsatzen duzuna da tribunaletara eramatea pertsona hori. Garai honetan hori aukera bat da,
baina ez dute inoiz horra iritsi nahi. Ez bada oso behartuta daudela. Zergatik, tribunaletara joateak dena gelditzen duelako, eta baita ere nolabaiteko zure etxean arazoak daudela onartzea delako. Eta horrek izen onari, reputazioari kalte egiten dio. Orduan, saiatzen dira beti, eta horregatik egino iristen denean Limara, eta hori iturri desberdinetatik ikusi dut, kasualitatez berriro, hilabetez, larreak eskaintzen dio etorri nirekin bizitzera, eta eginok esaten dio, kontu guztiak ematen dizkidazunera arte, enaiz zurekin bizitzera joango. Eta beste etxe batera doa. Eta hori egiteagatik beste merkatariek idazten dute esaten, wow, hemen arazoa dago, ze Juan de Gino ez da larrearekin bizitzera. Eta horiek dira lagunak. Da Juan de Ginok lortzen du hilabete batean larrea kontu guztiak ematea berari. Zergatik, ze larrea badaki nori egiten ari den kalte erabaki horrek. Eta da, Juan de Ginok bere adinean ausardia izan du ona etortzeko gauza konpontzeko, eta ona etorri denean ez da nirekin bizitzera etorri. Beraz, arazoa ni naiz. Arazoak ni izaten jarraitu nahi ez badut, Juan de Gin hori eman behar diot berak eskatzen didana, kontuak, eta orduan etorriko da nirekin bizitzera. Eta orduan, rumore horiek, baina ez dute momentu baten ere, gero izango dute pleito bat, baina beste gauza bategatik. Baina arazo hau ez da inoiz tribunaletara iritsiko. Naiz eta sekulako pepinazo den, nolako 800.000 peso, badakizu zer den, da kantitate bat izugarria. Eta hori ez da inoiz iritsiko tribunaletara. Hori ekiditu nahi dute a toda costa. Azken batean kaltegarria da bientzat ez. Bientzat da kaltegarria, eta saiatzen dira... Bai larrearentzat, noski. Saiatzen dira konpontzen nolabait, ez? Eta ez dute azkenean konponduko, baina badakite konpontzekotan bien artean elkarrekin eta nolabait itxura on bat emanez, publikoaren aurrean itxura on bat emanez lortu behar dutela hori. Arratsaldeon, barkatu. ¿Puedo hacer la pregunta en Herreras? Porque no me siento segura en euskera. ¿Es posible? Sí. Ah, bien. Lima era el puerto donde llegaba todas las mercancías desde Filipinas, ¿no? No. ¿No? No. Ah, no había relación, o sea, de navegación Filipinas-Lima. No, Lima. En la segunda mitad del siglo XVIII y anteriormente de forma... Euskara esango dut. Euskara ulertzen duzu hori bai. Berez, Manilarekin merkataritzan aritzeko eskubidea zoakan portua zen Acapulco. Acapulcotik urtero, 300 piku urtetan, urteren baten ere faiatu gabe ateratzen zen itsasontzi bat, galeoi bat. 18. menderako ja ez de galeoia, beste itsasontzi mota bat da, baina jarraitzen dute galeoia deitzen. Galeon de Manila dituko saiona. Baita ere, Manilatik gero, ekartzen zituen merkagaiak zirenez, zetasko batez ere oialak eta txinakoak, Mexikon dituko diote itsasontzi hori Lanao de China. Baina berez hori zen, gero, Acapulcora iritsita egia da, itsasontziak Limatik bidaliak Acapulcora ekartzen zituztela Txinako merkagai batzuk Limara. Baina Limatik zuzenean, 18. mendearen 1780ko hamarkadan bidaliko dute kantonera Limatik itsasontzi bat, ez du arrakastarik izango eta ez dute gogo gehiago izango bidatzeko itsasontzirik. Acapulcoko harreman hori bai mantentzen da, 1818 olako batera arte. Gio, 18. mendean bukaeran ustut ere San Blas edo, ez, egokitzen dutela... Bai. Ez dakit kaia hori bai, ez nahi zogatzen momentu enten. Bueno, hori daia gerra garaian eta arazo handiak dituztelako, eta ordurako ja atzerritar batzuei aipaimena ematen ditelako komerzio estranjeros dituko diotena, ze Espainia ez da gai euren itsasontziekin eta merkataritzak, eta karo, Filipina dagoenez, bidaliko dituzte ere Kadizetik Filipinetara 1760ko hamarkada ondoren itsasontziak zuzenean Cabo de Buena Esperanzatik. Karo, Filipinas dago leku guztietatik urrun, ez? Eta Espainiarik komeni zitzaion ez ekonomikoki Filipina mantentzea, baizik eta hor zutelako misio katoliko bat, esan nahi dut, eta behin ja hori eginda mantendu behar zen a toda costa. Merkataritzaren ikuspuntutik, mantentzea, hango guarnizioak eta mantentzeak eskatzen zuen Nueva Espainiako Mexikoko zilarra, baina hori zen galera bat monarkiarentzat. Besterik?
behar bada esan dezu, baina esan dezunean ikertzen aritu zinala Londresen eta zenbat gauza utzi zenitula hor pentsatzen dezu ikusi gabe edo ikertu gabe? Itsasontzien epaiketetako kasuak daude 100. Kasu gehienetan, itsasontzi horietako ezer ez da gorde. Eta arrazoi bat dago horretarako. Itsasontzietako kapitainak harrapatuak izan aurretik orden bat zuten. Etsaiari ez ematea inongo informaziorik. Orduan eskutitzak eta botatzen zituzten itsasora. Hori ohikoa zen. Horregatik ingelesek harrapatzen zituztenean, ja itsasontzian ez egon ezer. Kasu batzuetan lortu zuten eta gorde dira. Gero ni susmoa daukat, gordetako beste gauza asko ez direla kontserbatu. Hauek, iturri hauek dute euren historia, Torre de Londresen egon ziren mendeetan mendeetan 200 urte, gero Chancery Lane, Chancerynetik ona, eta bide horretan, 19. mendean toneladak erre zituzten, ezegoelako Torre de Londresen leku nahiko artxibo guztirako, ni suposatzen dut hor gauzak ere galdut zirela. Itsasontziak eta korrespondentzia dago batez ere frantsesezkoa. Hor dago, nik hor milaka eskutitz ikusi ditut. Espainiarrena bigarren, ezain beste. Holandarrena ere bai, Holandarra 17. mende eta 18. mende bukaerakoa, Inglaterraren etxaia den garaikoetakoak. Hor ere Holandarrek aurkitu zituzten 40.000 eskutitz. Eta gero badaude proiektu batzuk eskutitz horiek guztiak, edo pizkanaka Europar Batasuneko proiektu bat dago digitalizatzen joateko eta jartzeko irakurtzeko moduan. Lehen aipatu ditut euskarazko eskutitzak karambola aurkitu nituen, beste gauza batzuen bi ari nintzela, eta hasi nintzen irakurri nuen, euskaraz dago, 1757koak. Baionatik, itsasontzi batek bidalitakoak, Luis Burrera. Eta ziren Baiona hegoaldeko herri txikietan eta idatzitako eskutitzak. Hori aurkituta gero, galdera sortzen zaizuna da, euskarazko zenbat gehiago daude. Zer, ni bombo ematen badiogu, nolako aurkikutza egin dugun, da datorren urtean dato beste bat, aurkitzen ditu 3.000 euskarazkoak, genekien hainbeste zirela izango, baina ez. Darduan egin genuen hor, proiektu baten bitartez, Baionako lehen ikusi dituzuen hauekin, itsasontzi frantzez guztietako dokumentazioa ikusten ea euskarazko beste zerbait aurkitzen genuen. Eta aurkitu genituen beste 3-4 eskutitz, soltean. Baina hori egiten ari ginela ikusi genuen frantsesezko zenbat gauza zeuden. Gaztelaniazko baino askoz ere gehiago. Eta hori frantseseko oso gutxi erabili dute, hor dago. Eta ze ikasgai ekarriko zenuke gaur egun gora merkataritzako garai hortatik gaur egunera? Konfiantza eta kontuan. Ja. Bueno, konfiantzarena esango nuke, gai nagusia, esan nahi dut. Konfiantza azkenean nola sortu, nola mantendu eta jakitea asko komeni zaigu, oso importantea da eta oso ahula. Eta oratzeko eta jakiteko zer den zaila. Horregatik oso azkar apur daiteken zerbait da eta eragina ekonomian ikusten da, baina ez bakarrik ekonomian, gizartearen egituran eta eragin handia daukan zerbait da. Orduan, horrelako zerbaitek badauka bere kutsu kulturala, historikoa, testuinguru historikoa aldatzen delako, baina hori guztia aldatu denean ere, aldatu arren ere esango nuke jarraitu behar dugu, honetan soziologoek eta lan asko egin dute, konfiantzaren inguruan, baina historiak ere erakusten digu, edo balio du gauza gai honen inguruan hausnartzeko. Zakit horrek erantzuten duen zure galdera. Bai, nolabait zuke aipatutako gutunek eta guain dela gutxi pairatu dugun krisialdiak erakusten digu ekonomiak edo ez digula guztia esaten. Hor badaudela giza komponente bat, nolabait ezin duguna nolabait neurtu. Askotan ere historialariok, ekonomialariok saiatzen gea gauzak ondo neurtzen eta hau horrela da eta hemendik gutxira gertatuko da, baina ikusten du hori ezinezkoa dela, zergatik gizarte eta gizakiei buruz hitz egiten egialako. Horrek ere nolabait erakusten digu hori, ez? Giroaren arabera, konfiantzari ematen zaion garrantzia... Parkatu, ez dut entzun parte hori ondo. Giroaren arabera? Giroaren arabera, konfiantzari eskaintzen zaion garrantzia aldatzen den. Adibidez, gerra garaietan, konfiantza garrantzitsuagoa bilakatzen den, edo
oparotasun aldietan errazagoa den edo norrengan fidagarritasuna bilatzea edo... Bai, oso galdera ona da. Honen inguruan ideia desberdinak daude, eta ez dago benetan zehaztuta, ez dago teoria bat esplikatzen duen ze gertatzen den egoera horietan. Gizarte zientziatan badakizue teoria bat bilatzen da ea egoera hori leku desberdinetan ikusita ea emaitza antzerakoa denela ez ikusteko. Eta ikusten duguna da bake garaian, nik ez dut hori aztertu, baina badakit frantses batek aztertu zuela Frantziar iraultzaren garaiko merkatari frantses batzuen harremanak estatu batuarekin, eta iraultzaren aurretik harremanak estatu batuetan zeuden frantsesekin zituzten, baina gerraren ondorioz behartuta, gauza desberdinak gertatu zirelako, frantsesak hasten dira estatu batuar gehiago erabiltzen agente moduan. Eta orduan diozu, nolabait gerrak jarri ditu estres egoera batean, eta ordura arte egiten ez zuten zerbait egitera ausartzen dira. Eta bake garaian ikusten baitugu, harremanak, frantses, San Malokoen artean, bordelekoek nahiago dute inguruko, eta gero gerra garaian hori, nolabait, ahaztu eta prest daude beste batzuekin ere aritzeko horrek ere zalantzan jartzen du, jaioterri komuna, etnia komunaren beharra ala ez beharra, eta konfiantzari horrek mugak edo laguntza edo nola ze eragin daukan horretan. Beste batzuk nik Espainiaren kasuan ez dut hori ikusten gertatzen denik. Gerra benetan da momentu oso latza eta Espainiaren kasuan itsasontzi armadaren ahuldadeagatik segurazki harremanak eten egiten dira. Eta orduan eteten badira zaila da jakitea hortik ez inongo irakurketarik egitea, eteten dira eta punto. Baina bai, gerraren eragina da, kontuan hartuta, gerra ez dela salbuespen egoera bat. Esan dut, 1700 da 1820 bitartean, 57 urte edo dira gerra urteak. Eta gerra horietan itsasoak oso parte handia jokatu zuen, oso parte importantea. Eta orduan noski nazioarteko merkataritzari sekulako eragina egin zion. Orduan, harreman horiek egoera horietatik ere pasatu behar ziren. Eta bai, ez daukat erantzun konkretu bat, baina gaia oso interesgarria da. Bueno, ez baldin badago besterik, eskerrik asko etortzeagatik eta gonbidatzen zaituztegu hurrengo hitzaldira, datorren hilabetean izango da eta jaberri eztabaida izango dugu frantsestuen inguruan hitz egiten. Mila esker etortzeagatik. Mamia aka, gai honek. Mamia aka.